Jose Maria Oriol ezen lasai geratu iramategirekin, izandako solasaldiarekin. Eta itsasontzi ederura ikusten zuen bakoitzean, barruak buelta ematen zion. Beretzat nahi zuen kosta ala kosta. Ezin zuen irudikatu ontzi hura beste norbaitek izango zuela etxean, zergaitik eta zozketa egunean, berak baino sorte hobea izan zuelako. Oriol, ezen inola ere gauzak sortearen mende ustearen zaie. Ez bizitzan eta ez da negozioetan ere. Erabakiak hartzearen sale zen, Oriol, aukerak aprobetxatu egin behar direla uste duten horietakoa. Iritsi zen, halakoren batean zozketa eguna. Oriolek banan boleto guztiak erosi zituen. Bera izan zen lehena papertxo guztiak bereganatzen. Eta horrelaxe egin zen iramategi maizuaren ontzi ederaren jabe. Gauza batzuk ez dira alabearraren mende utzi behar, zer gerta ere. Miel Gallastegiri, miel madrileño esaten zioten herrian. Goitizena ongi jarrita zeukan. Izan ere, Madrilen jaio zen, naiz eta aita izatez ondarrutarra zuen. Nonbait, bere aita ezen itsasorako jaioa. Zorabiatu egiten zen baizen, eta ibarrera bidali zuen familiak estar arma fabrikan lan egitera. Antxe ikusi zuten doainak zituela mutilak eta Madrilgo Casa de la Moneda egoitzara igorri zituen. Igorri zuten bertan txamponak eta bileteak diseinatzera. Madrilen eskondu zen, eta baita posizio bat lortu ere. Udan, urberoa galdera etortzen ziren eta, baino etzera udatiarren moduan.